Orduan sortzi urte egiteko. Eta sortzi urte egin, detaliek asko akoratzen dira. Da, gogoratzen naiz, gauzan ustaile. Eta nola, jarrizle kuño, gerra emendik eta, ba, mentzatrezik eta etxin da, jode, oza, kristo movimentu, da, zarra, eta aztik eta. Behin, ju naiz, hogeita, eta aioplano etorri ziren. Aioplano, eta bomba botatzen hasi ziren, ele, maria, eta zertan, zertan hura. Portal baten sartuan euntzen, bai, ogi hartuta, han euntzen portal baten aioplano aldin arte, bai, jo, bode. Bildurra izan gaudu da. Bildurra ez, bai. Da, guizien jaki da, eta jo, kainoi bat hemen, hamen gora ez bidean pare hortan, or, agerre basarri bat zan hor, hor kainoi bat. Beste bat, han kapo zan duen. Han gure gainen zeren gudarik, tiroka, gora, eta goitik, honea tiroka botatzen ziren. Eta basarri erdizabaren zen, leku txarri gazari gamen. Batetik bat eta erdi dira bat zizia. Nik hiru urten euskan, unea sortu zinen moro, eta nire gara zen, guetxe hori akribile abin zuen, tiroz. Nola joan ginen hori dauketuko gon, amakin eskutik hartu, eta plazatik, eta plazea zion militarrak ezingo ziren, nik orduan ez da ulertzen, hainbeste jende autobuse hartzea, basarrira joteko. Basarrira joan ginen da han. Bueno, hartu da zaldi bihuinen. Dana zeren, este hilaran, jarrita gu sartuta jamateko frantzialdea, o, eta orduan zein zan, gure amona, amona gendun, eta ero intzan. Eta ero izan egin, esan zon haitxegin, nahi dona gertatu dela, ni ez noa. Orduan gu kaldin behar izan genuen, ni txikin izena, ni beson, irurten ezken, eta nena erre bake la urte, ez zei, nik iru bost urte zarenak, bi urte zarekoa da. Eta gora zen aiz, nola jetxi ginen goitu bera, ni ustete amak eskutik eta nire arriba atxek. Gutxen, jende asko juntza. Rusia da, jende asko juntza nomen dik. Da, bueno, gerraten urduan izan zen, ba, markatu gino zen, eh? Era, ba, nik uste gure, gure hartza eroa, gara hartan ega markatu zen zela gerrakin. Zaten, jolaz guztik eta kontu guztik eta gire guztik izan gerran ingurun, gerran ingurun. Gero horre ikusten ginen zen bombak eta errekan eta lurren da hor mendien eta ingurutan da bako bombak asko, espoletak eta jolazen ibiltzen ginen guztetan.